Hizkuntza balio eta gaurko azken txanpa ere bai. Eta azken txanpa honetan, hiru hitzartze eta lankidei eskerrak eman beste behin ere, holtza hau ere atonduta izateak ere baduelako bere garrantzia. Eta esandakoa, azken txanpari ekingo diogu, datozela beraz, prest ikusten ditut, gerturatzeko, aurrera beraz, Izaro Navas Sarasua, ekonomilaria, zatoz, txalo bat, mesedez. Amaia Balda Etxarte ere, gerturatuko zaigu. Gehi ikerketa proiektuaren ardura izan du, egun, Emun Kooperatibako koordinatzaile orokorra denak, presiditu biak, eta zuekin baita ere, Eli Ponbo Aramendi, Jametza enpresako zuzendaria, txalo bat zuri ere, Eli, eta zeu hona da hitza. Bueno, kaixo, nire gradu amaierako lana hizkuntzen balio ekonomikoaren azterketa konparatiboan inguruan egin dut, eta sartu ditut euskera, valentziera eta galiziera. Eta galdetuko ez zergatik, hizkuntza eta ekonomiaren inguruko azterketa hau. Informazioa da datu batzuk bagenituen eta berriak horren inguruan, baina ikusi genuen horren inguruko hutsunea bazegoela eta bazegoela horren inguruan lan egiteko, ikertzeko hutsune bat, eta hortatik abiatu genuen ikerketa hau. Datu bilketa horretatik lehenik eta ben ikusi genuen datu batzuk batzaudela, eta euskararen inguruan adibidez Euskal Autonomia Erkidegoan euskararekin sortzen ziren enplegu kopuruak 56.000 lanpostu inguru zirela, eta bazirela ere sortzen zela hizkuntzaren inguruan 2.800 milioi inguruko barne produktu gordina. Hala ere, Grinek 2003 urtean hizkuntzaren ekonomiaren inguruko azterketak ere egin zituen, eta 4 atal bereizi zituen, Eta gure ikerketa hau sartzen da hizkuntza baten erabileraren eta jarduera ekonomikoaren arteko lotura atalean, eta gurean Euskal Herri mailan ere hizkuntza edo euskararekiko ere beste ikerketa batzuk egin ditu zendoiak, eta azkenek egin zuen azkeneko lana 2000 urtean izan zen, eta bertan euskararen balio ekonomikoaren neurketa hurbilpen bat egin zuen, eta bere hurbilpen horren arabera kalkulatu zuen euskarari loturiko BPG-a Euskal Herrian 2,5%koa zela, eta euskararekin lotuta 20.000 lanpostu sortzen zirela. Datu eta azterketa hau egiterako garaian erabili diren aldagai ekonomikoak izan dira balio erantzi gordina eta lanpostuak, eta horren bitartez gero aipatuko ditudan ondorioak atera dira. Nola egin da ikerketa hau, hasiera batean lagina mugatu behar izan genuen lurralde eta hizkuntzen inguruan, eta ikusi genuen bazaudela ikerketak euskararen inguruan Nafarroa mailan eta Euskal Autonomia Erkidego mailan, baina Espainia mailan valentzieraren hizkuntzaren inguruan ere bazegoela horren inguruko azterketa bat, eta galizieraren inguruan ere bazegoela. Eta horren inguruko datuak behatu eta aztertu genituen, zein datu izan zitekeen konparagarriak hizkuntzen arteko konparaketa hori egin ahal izateko. Eta hor barnean definitu genituen 4 industria ezberdinez, hizkuntzaren industria, kultura eta adibideen industria, hezkuntzaren industria eta administrazio publikoa. Eta datu bilketa egin ostean, bi teknika erabili dira, taula orokorrenetatik zehatzenetara sartzea, eta gero datuen moldaketa. Eta azkenik, datu horien erabilera eginez desberdintasunak ikusi genituen, eta desberdintasun diegarri horiei jarraitzen, junginen arrazoiera edo zergatik ematen ziren desberdintasun horiek hizkuntzen artean. Hau dira aipatu ditudan sektoreak, eta sektore horien barruan ere beste azpi sektore batzuk egongo lirateke. Aipatzekoa da adibidez kultura eta adibideen industriaren barnean, bertsolaritza azpi sektorea dugula, baina beste hizkuntza batzuetan ez dela hori ematen, orduan badaudela hutsune batzuk hor ezin izan ditugunak konparatu. Eta emaitza orokorrei dagokionez, hau izango zen lan guztiaren datu taula garrantzitsuenetariko bat, edo laburpen bat, Eta ikusi daiteke hor, azpimarraturik kultura eta adibideen industrian
enpleguaren ehunekoetan Galiziera nagusitzen dela, eta baita barne balio erantzi gordinean ere, naiz eta euskerak ere jarraitzen dion gertutik Euskal Autonomia Erkidegoan. Hizkuntzaren industrian ere euskera nagusitzen da Euskal Autonomia Erkidegoan. Hezkuntza eta unibertsitate arloko jardueran nahiko parekatuak ikus daitezke datuak, eta azkenik administrazio publikoan Galiziera nagusitzen da, naiz eta euskeraren inguruan Nafarroan ere nabaritzen den eragin hori. Hizkuntzaren industriari dagokionez, aipatu dugu Galizieraren euskararen nagusitasuna Euskal Autonomia Erkidegoan, baina nondik dator, ez, nagusitasun hori, zergatik ematen da sektore horretan enplegu kopuru hori edo balio erantzi gordinaren ehuneko hori. Ikusi daitezke, irakaskuntzatik datorrela nagusitasun hori, baina irakaskuntzaren barnean ere gehiago sakonduz ikusi genuen euskararen irakaskuntzatik euskaltegietan ematen zela edo arrazoia hortzegoela. Hori Euskal Autonomia Erkidegoan. Baina, Nafarroan ere euskararen inguruan, euskararen irakaskuntzaren industriaren barnean, euskararen irakaskuntzan ematen zen ehunekoaren garrantzi handiena, bigarren tokian hizkuntza teknologiak ikusiz. Eta euskararen irakaskuntzaren barruan, berriz ere, Nafarroan euskaltegiek zuten garrantzia hori. Kultura eta bideen industriari dagokionez, Galizieraren nagusitasuna ikusi daiteke, Galiziera da kultura eta bideen industrian enplegu kopuru gehien edo ehunekoetan gehien sortzen dituen lanpostu horiek eta balio erantzi gordinean ere. Eta zergatik edo nondik dator arte eszenikoetan ematen zen Galizieraren garrantzia hori, baino zehazki arte eszenikoetako laguntzaileak kultur sorkuntza eta ikuskizun aretoen kudeaketatik zetorren garrantzia hori edo enpleguaren sortzen den enpleguaren ehuneko handi hori edo balio erantzi gordinaren bataz besteko handi hori. Hezkuntzaren industriari dagokionez, aipatu dugu ehunekoak nahiko antzekoak direla, baino ikusi daiteke ere horrez nabarmentzen da, ez deigarria egiten da aurretan lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan euskararekin euskararen ehunekoak lanpostuen eta balio erantzi gordinean, baino baita Euskal Autonomia Erkidegoan unibertsitateko hezkuntzean. Administrazio publikoari dagokionez, desberdintasun nahiko nabarmena ikusi daiteke Galizieran, ez? Administrazio publikoa banatuko litzake hizkuntza arloko baliabideetan eta kultura arloetako baliabideetan, eta horren barnean Galizieren nagusitasuna nahiko nabarmena da kultura arloetako baliabideetan. Zehazki, kulturaren sustapenean, 1299 enplegu sortu ziren, ehunekoaren enplegu guztiaren ehuneko 82,5 eta balio erantzi gordinean 1.000 eurotan 88.000 euroko ekoizpena edo balioa egon zen. Eta ehunekoetan guztitik ehuneko 82,6 izango litzakena. Hala ere, jakin nahi izan genuen ere, sektore publikoak eta pribatuaren arteko garrantzia edo zenbatekoa zen, eta nabarmendu genuen edo ikusi genuen esan da, euskerak eremu pribatuan garrantzia handiago bazuela eta Valentziera eta Galizieraren kasuan publikoa zegoela hor gehien nagusitzen zena, ez? Gero aipatuko ditut, zentzuk igual izan daitezken horren hipotesiak. Sektore publikoko enpleguak hizkuntzaren industrian behatuz gero, Euskal Autonomia Erkidego mailan, euskararen irakaskuntzan lanpostu pribatuak sortzen dira dexente, eta horren barruan berriz ere euskaltegiak ikusi ditzakegu. Nafarroan ere berriz ere lanpostu pribatuak dira hizkuntzaren industrian gehien nabarmentzen direnak, eta horren barnean euskaltegiak. Enpleguak eta hezkuntza eta unibertsitateko arloko jardueretan euskararen eta eaen lehen azpimarratu dut, aurre eta lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzatik ematen direla lanpostu pribatu gehienak. Eta hemen Nafarroan ere, aur lehen eta bigarren hezkuntzan nabarmentzen dira datu horiek. Eta azkenik, lanaren edo balio erantzi gordina lanpostuko kalkulua egin genuen momentuan, sektoreka ere desberdintasunak ikusi genituen,
eta hizkuntzaren industrian galizierak sortuko lituzke ere milaka eurotan balio erantsi gordin gehiena lanpostuko, kultura eta adibideen industrian euskera izango litzake nagusi Euskal Autonomia Erkidegoan, eta hezkuntzan galiziera eta administrazio publikoan hor nahiko parekatuta ikusi daiteke. Hala ere, guztira esan daiteke galiziera dela balio erantsi gordin gehiena sortzen duena lanpostuko. Hor ikusi daiteke ere beja edo balio erantsi gordina lanpostuko kultura eta adibideen industriaren barnean euskeran oso deigarria dela hedabidek sortzen duten balio erantsi gordin hori, eta totalean ere horrela adierazten da. Azkenik, lau hizkuntzak berriro alderaketa eginez, deigarria da herri administrazioan eta menpeko erakunde autonomen kultura arloetako baliabidetan euskerak Nafarroan duen balio edo hori, 81,88rekin, eta totalean ere nagusitu egiten da. Zeintzuk izan dira lanaren ondorio nagusiak? Esandako laburpena edo egiten, hizkuntzaren industriak euskeran garrantzia handia duela, eta esan daitekeela Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan duen garrantzia hau euskaltegiengatik izan daitekeela, kultura eta adibideen industrietan garrantzia handia duela galizierak, eta bertan arrazoi nagusia edo izan litekeela arte eszeniko eta ikusentzunezkoa daudela atzetik, hezkuntzan nahiko antzekoak direla datuak, administrazio publikoan galiziera dela nagusi eta kultura arloak edo duela garrantzia hori, eta sektore publiko eta pribatuaren arteko konparaketa egiterako garaian erdia baino gehiago da, sektore pribatua erdia baino gehiago da Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan, eta euskaltegi pribatuen garrantzia nabarmendu daiteke horren atzean, baita ikastolen garrantzia aurlen eta bigarren hezkuntzan, eta hau ja suposizio bat edo izan daiteke, atzean militantzia edo bolondres lanak sortutako lanpostuak eta balio erantsi gordina egon litezkeela beste hizkuntzekin konparatuz. Agian egoera txarragoa edo izan beste hizkuntzekiko, militantzia eta bolondres lan hori handiagoa dela euskararen inguruan Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta azkenik lanpostuko balio erantsi gordinari dagokionez, aipatzekoa dela Euskal Autonomia Erkidegoan euskarazko komunikabidek eta Nafarroan euskarari loturiko administrazio politikoko lanpostuek sortzen duten balio hori. Eta etorkizuneko galderak izango litzakenak, ez? Euskara hizkuntza gutxitua eta eremurriko hizkuntza izanik, zein da gaztelania edo frantsesa edo ingelesaren balio ekonomikoa Euskal Herrian, ez? Berez hizkuntza nagusia edo Euskal Herriko hizkuntza izanik euskera, berez handiago izan beharko luke euskararen balio hori, baina zein izango litzake, ez? Beste hizkuntzen alboan euskerak duen garrantzia edo balioa. Eta, ikuspegi globalagoa edo beharko litzakela egitea ikerketa honetan, edo hurrengo etorkizuneko edo ikerketan inguruan garrantzitsua izango litzakela horiek aztertzea. Eta azkenik, Hego Euskal Herrian zentraturiko ikerketa da, baina Ipar Euskal Herrian ere euskararen presentzia handia dela, eta interesagarria izango litzakera bertan balio ekonomikoa edo euskararen balio ekonomika nondik datorren eta nolakoa den jakitea, ez? Eta interesagarria izango litzakela sehaska edo aekak edo duten garrantzia edo balio ekonomikoa bertan aztertzea. Eta, ikerketa txosten batzutan oinarritua izan da, galizieran, valentzieran eta euskeran, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan egindakoak, baino egia da datu gutxi daudela oraindik horren inguruan eta urte zehatzetakoak direla, eta ez dagoela jarraipen bat horren inguruan eginda, orduan interesgarria izango litzatekeela ere evoluzioa edo izan duen evoluzioa aztertzea horren inguruan. Eta hori zen dena, eskerrik asko. Arratsaldeon.
Gehi ikerketaren inguruko azalpena emango dizuet. Euskara planak lehiakortasunerako palanka diala aipatzen dugu. Testu ingurua emateagatik, ze jende asko zaudete kanpokoak, euskara planak dira erakundeetan, izan enpresak, izan administrazioan garatzen ditugun planak euskararen erabilera indartzeko. Eta egin duguna izan da ikerketa honetan euskara planek zer nolako ekarpena egiten dioten lehiakortasunari. Lotu ditugu, oso urrun ikusten ditugun bi alderdi horiek. Euskara planak enpresari beste ekarpen batzuk egiten dizkio. Nondi dator euskara planak eta lehiakortasunaren kontzeptua elkarri begira jartzeko nahia edo ideia hau, ez? Intuizio batetik abiatzen da. Orain dela hamarkada batzuk, euskara planak martxan jarri genitunean, kooperatibetan, hasierako lehendakari batzuek bazuten intuizio bat, eta intuizio horrek, beraien ustez, euskara planak martxan jarri eta euskarari eta tokiko hizkuntzari ekarpena egingo genion, baina horrekin batera ere, pentsatzen zuten beste ekarpen batzuk ere jasoko zituela enpresak edo kooperatibak berak, ez? Eta orduan, ekarpen horiek teorizatzeko eta intuiziotik ikerketara pasatzeko saiakera izan da ikerketa hau. Hortaz, eta intuizio horri ikerketa forma emateko asmoz, gehi ikerketak, bi helburu dauzka. Momentu honetan ikerketa ekintza parte hartzailea da, eta helburu bat jarri dugu, galdera bat. Eta ondoren, pixka bat esperimentazio faseari edo berritzeari dagokion helburu bat jarri dugu. Diagnostikoan, gure galdera nagusia izan da, euskara planek egindako ekarpenak, euskararen biziberritzetik haratago aztertzea. Eta bestetik, behin hori aztertuta, bigarren helburua esperimentazioari dagokiona da, eta hor ekintzari dagokion helburua ezarri dugu, eta zer egin dugu, hor erronka bat aukeratu dugu, eta euskara plana bera berritu edo aberastea bilatu dugu ikerketa honen bidez. Parte hartzaileak izan dira euskara planetan esperientzia luzea duten 4 kooperatiba, EIKA, Ikerlan, Danobat eta Fagor Elektronika. 4 dira kooperatibak, 3 dira industrialak eta beste bat enpresa teknologikoa, 3 dira gipuzkoarrak eta 1 bizkaitarra. Finantziazioa eduki dugu Gipuzkoako Foru Aldundiari esker lortu ahal izan dugu finantziazioa. Hasi aurretik, konzeptualizazioa gure txapel teorikoa edo da, ikerketa munduan, marko teoriko moduan ezagutzen dana. Guk batez ere lehiakortasunaren kontzeptua jorratu dugu, eta ikerketa zehar kontzeptu horri nondik begiratu diogun ebatzi dugu. Kontzeptu teoriko moduan, 20. mendean garatu zen lehiakortasuna, bereziki kapitalismoaren krisi garaietan. 20. mendeko 80. hamarkada arte lehiakortasunaren kontzeptua epe motzeko errentagarritasunarekin lotzen zen. Eta ekuazio horretan aldagai gutxi sartzen ziren, ez? Gaur egun ere oso nagusi direnak gure enpresetan. Hornitzaileei merke erosi, lehiakideengandik bereizi, eta bezeroaren gogobetetzea lortu ahalik eta preziorik onenean. Gaur egunean ere ikuspegi hori gizartean ere oso zabalduta dago. Lehiakortasunaren kontzeptuaren garapenean autore ezagunenetarikoa Michael Porter izan zen, eta bere teorien bidez ikus dezakegu nola joan dan garatzen eta zabaltzen kontzeptua bera. 80. hamarkadan garatu eta zabaldu zen baliokatearen kontzeptua, eta hor enpresak eskaintzen duen hori nola egiten duen aztertu behar du. Nola diseinatu, nola produzitu, nola komerzializatu eta nola banatzen den produktua. Eta hortik ateratako hobekuntzek pentsatzen genuen lehiakortasuna ekarriko zuela. Irudian ikusten dezuen bezala, adiera gero eta gehiago hartu ditu eta zabaltzen dijoa adiera hori, lehiakortasunaren adiera. Gerora nazioen abantailaren teoriaren arabera juntzan beste kontzeptu batzuk edo beste adiera batzuk batzen, eta kulturak eta balioek, enpresa hornitzaileak, azpiegiturak, horiek danak eragiten dutela lehiakortasunean, aipatzen da,
eta aurrekoekin batera, baina interes taldeen kontzeptua gehitu zen, jabeen irabazietatik harago begiratzeko balio partekatuaren ikuspegia, langileen gogobetetzearen eragina ere azpimarratu zen, ingurumenak ere leku hartu zuen, eta gizarte erantzunkizunaren begiradatik bereziki, eta orkestraren ikuspegitik Euskal Herrira etorrita inplikazio sozialak eta ikasketa prozesuen garrantzia ere gehitzen joan da, ez? Ikusten dezue, nola lehiakortasunaren adiera irekitzen joan da, balio ekonomikoa, soziala eta ingurumenekoa hiru ardatz horiek edo bektore horiek kontuan hartzen dituena, eta guk egin duguna izan da lehiakortasuna hortik aztertu, bere adiera zabal hortatik. Eta kontzeptualizazioaren fase honetan, diagnostiko fasera igaro diren aldagai batzuk identifikatu ditugu. Beraz, diagnostiko faserako galdera nagusia izan da, euskara planetatik ze aldagaietan egin dugu ekarpena, lehiakortasuna modu ireki horretan ulertuta, zertan edo ze aldagaietan egin duen ekarpena. Eta nola lortu dugun gainera ekarpen hori egitea. Diagnostiko fasean egin ditugu elkarrizketak, enpresa horietako langileekin, dokumentazioa aztertu dugu, hainbat urtetan euskara planean garatu dian mugarriekin, eta lehiakotasunaren kontzeptuarekin identifikatu dira zer nolako ekarpenak egin zaizkion. Kontraste taldeak ere egin ditugu, eta esango nuke edo azpimarratu nahiko nuke prozesua bera izan dela oso aberasgarria, ze askotan enpresek galdera bera ere oso arrotz ikusi dute. Normalean identitatearekin lotzen delako hizkuntza, tokiko hizkuntza, gizartearen erantzunkizunarekin, orduan galdera bera eta lanketa bera izan da eraldatzailea. Hor ikusten dezue, 14 aldagai edo identifikatu dira, lehiakortasunaren eragina daukatenak, ez ditut danak aipatuko, baina batzuk dira kudeaketarekin lotura daukatenak, besteak langileekin eta beste batzuk gizartearekin lotura dutenak. Ondorioak, diagnostiko fase hortarako, euskara planek bereziki aldagai hauetan egin dutela ekarpena 4 enpresa horiei dagokienez, aipatu dugu, 14 aldagai daudela, indar ezberdinekin atzematen dituztela garrantzia edo eragina hortan, eta 4 enpresa hauen kasuan langileen parte hartzea, elkarlana, langileen ongizatea eta gogobetetzea, kolektibotasuna eta ludikotasuna, eta gizarte erantzunkizunari izan dira, gehien azpimarratu edo nabarmendu diran alderdiak edo ekarpenak. Jabetu gera proiektu aurrera eramateko moduek eragina handia dutela zeharka sortzen ditugun balio horietan, hizkuntza gure izatearen eta identitatearen parte esanguratsu bat dela eta ondorioz langileen gogobetetzean baduela eragina, gertuko gizartearekiko erantzukizuna sentitzen dutela gure enpresek, erakundeek, eta euskaren biziberritzea badagokiela, uste dutela. Euskara ere muga moduan ikusten dute bereziki azkenaldi honetan arlo zehatz batzuetan, eta hori da talentuaren gaia, eta hor ikusten dugu talentuaren gaia birpentsatu beharra dagoela. Eta beste kaldetipe ikerketa hau egin ahal izan da, lehiakortasunaren kontzeptu zabala nagusidan enpresetan, ez? Ze oso ikuspegi murritza balin badaukagu, errentargarritasunari begiratzen balin badiogu bakarrik, nekezagoa da euskararen ekarpen horiek ulertzea eta bilatzea ere bai. Esperimentazioa bigarren arloa izan da, eta hor, enpresa bakoitzak erabaki du euskara planetik enpresari ekarpena zertan egingo dion. Eta hor, ikuste duzu, dano baten langileen parte hartzea izan da, aukeratu den arloa, Fagor Elektronikak ekipoen lanketa, kohesioa landu da ikerlanen, eta ikan kolektibotasuna. Langileen parte hartzea dano baten, 2 negozioetan egindan, eta hor euskara mikroplanak modu parte hartzailean egin dira,
eta langileen konpromisoan eta lantegiko giroan eragin positibo bat lortu nahi izan da. Ekipoen lanketa berriz helburu baten edapena enpresa osora zabaltzeko metodologia probatu nahi izan da. Ekipoetako liderrak inplikatu, ekipo bakoitzak berarentzat helburu zehatzak definitu eta martxan jartzea eta jarraipena egitea izan da bilatu nahi duguna. Kohesioa ikerlanen, hor ikerlan zentro teknologikoa da, jatorri eta kulturari dagokionez gero eta anitzagoa den enpresa bat da ikerlan, eta testuinguru horretan kohesioa indartzeko bideak aztertu, hizkuntza eta kulturaren inguruko hausnarketa bideratu, eta hortik ze ekarpen egin daitezken aztertu nahi dugu. Eta azkenik, eikan, kolektibotasuna, taldetasuna eta kolektibotasuna lantzeak, ikusten dute langileen inplikazio eta ekarpena eta taldea lan egiteko gaitasuna handitzen dituela, eta esperimentatu da horrekin eikan. Eta ondoriotara etorrita, euskara planetik, enpresaren lehiakortasunari ere egiten dioten aldagai batzuetan, ekarpena egin dugula modu kontziente batean, orain dela 27 urte modu inkontzientean martxan jarritu genitunean euskara planak iruditzen zitzaigun euskaren erabilera zerbitzu eta lan hizkuntza moduan garatzen ari ginela, baina orain ikerketa honen bidez ikusi ahal izan dugu ze bestelako ekarpenak lortzen ari ginen eta kontziente egitea enpresak eurak beste ekarpen horien inguruan beste balio batzuk ere emateko planei eurei. Euskara plana enpresaren erronka garatzeko aliatu garrantzitsua izan daitekela, begirada hortatik eta errealitatea horrela ulertzen balin badugu. Egiteko modua ere enpresaren egiteko modutik gertu egon behar dela, alegia euskara planek ere ezin dute iraultza ekarri, importantea da, enpresarentzako garrantzitsua da edo lehentasunezkoa da gai bat jorratzea eta enpresa bera inplikatzea lanketa horretan. Eta neurrikoa izan behar da aldaketa hori, ez dugu miraririk egiten alegia. Eta, metodologia baterako oinarriak jarri ditugu, diagnostikoan alde batetik aldagai horiek danak aztertuta iruditzen zaigu, ikasketarako bide edo ikertzeko bide bat zabaldu dela, aipatu ditugun gurpil horretan 14 aldagai horiek aztertzeko dia, eta beste aldetipe metodologiaren inguruan, gure lan egiteko moduetan ere berrikuntzak etorriko diala iruditzen zaigu, eta jarraituko dugu esperimentatzen arlo honetan, eta ikasten, eta eraldatzen gure planak ere bai. Eta, eskerrik asko. Orain nire txanda, ez dakit azkena izatea ona den edo txarra den. Nekatuta zaudutenez, hankazartzeak egiten baitut segurazki etzate konturatuko, baina ez dakitzen bateko harreta jarriko zuen, baina eskerrik asko geratu zeaten guztioi, egun guztiko jarduna eraman dezutelako eta ordu hauetan oraindik hemen zaudetelako. Tira, egun guztian zehar, ari gea hizkuntza ekonomiarekin lotzen, Izarok hizkuntza datu ekonomikotan ekarri digu, Amaiak gehi ikerketa hizkuntza lehiakortasun faktore gisa ulertzeko saiakera egiten duen ikerketa bezala aurkeztu digu, eta gaurko egunari amaiera emateko niri tokatzen zaidana da pixka bat jardunaldi hauetan aldarrikatzen edo antolatzaile diren Langune eta Fuenen partetik aldarrikatzen den balio kate horri edo hizkuntza arlo ekonomikoari lotuta ulertzeko modu horri forma edo azalpen batzuk ematea, ia ametsa Languneko kide den neurrian, bizkat gu daukagun esperientziatik edo gure bizipenetatik abiatuta. Langunek ordezkatzen duen sektoreak, lau azpisektore edo lau talde barnebiltzen ditu, hizkuntza teknologiak, hizkuntzen irakaskuntza, itzulpen sektorea eta edukiak.
2010-tik saiatzen ari da balio kate hori balioan jartzen, eta balio kate hori, hori da, ez? Alde batetik ikerketa dago, ikerketa garapena eta berrikuntza. Ez du esan ikerketa garapen eta berrikuntza hori berdin zentru teknologikoak direnik, ze bazkotan igual parekotasun hori etortzen zaigu burura, edo zeinek egin dezake, edo esango nuke egin behar du, ez? Ikerketa garapen eta berrikuntza izan aholkularitza, izan formazio zentro, eta gero ikerketaren ostean dago aplikazioa ere. Eta hor, gaude enpresak eta erakunde desberdinak baita ere sektore desberdinetan. Eta azkenik, dago merkatua, edo azken finean, hizkuntzak kudeatu behar dituen entitate oro. Hau izango litzateke baliokate orokorra, gure errealitatetik, edo jametzaren errealitatetik, tokatzen zaiguna gertuago da teknologiari buruz hitz egitea. Eta, hizkuntza teknologien katea, hau bai izango litzateke ikerketa garapena eta berrikuntza zentru teknologikoei lotuta, eta aplikazioan ez gaude gu bakarrik, naiz eta gure aurkezpena denez gure izena dagoen, enpresa gehiago daude, baina gu iametza bezala aplikazioko zati horretan kokatuko ginateke, eta hizkuntzei dagokionez gure kasuan euskera lehenetziz edo euskerari balioa emanez, naiz eta beste hizkuntzetarako ere baliabideak eta bar errazteko lana edo egiten dugun bezeroentzat, ez? Eta norentzat egiten dugu lan, merkatua diela bezeroak, edo lehen esan bezala, hizkuntza kudeaketa behar duen entitate oro. Gure esperientziatik abiatuta, balio kate horretan, zer arazo ikusten ditugu gure egunerokoan. Sarritan ikerketatik merkaturako jauzi bat dagoela, hau da, ikerketan dagoen teknologia hori, sarritan bezeroen beharretara guztiz ez dela egokitzen, edo bezeroen espektatibak ez dituela guztiz asetzen. Zergaitik gertatzen da neurri batean hori? Igual bezeroen espektatiba horiek oinarrituta daudelako teknologia hegemonikoetatik jasotzen ditugun eredu eta referentziata, ez? ChatGPTek ingelesez egiten dituen, ematen dituen emaitzak euskerarakin lortzea baldin bada gure helburua, igual gure espektatibak zapuzten dira, segunda ze teknologia daukagun esku artean, ez? Eta gero dago beste faktore bat ere, sarritan hizkuntzen kudeaketan inbertitzeko kultura falta dela esango nuke, edo ohitua gaudela doakotasunaren kulturan. Baina arazoak aurre ikusten dian bezala, aukerak ere badaude, eta gure ustez aukerak ere batzuk badaude. Zentru teknologiko asko ditugu zorionez gure inguruan, lanean ari direnak eta ahalegina egiten dutenak euskarazko teknologiak aurrera egin dezan, itzulpenak lantzen, transkribapenak lantzen, ahots sintesia lantzen, eta goizean zehar edo egunean zehar aipatu den beste aldagai bat ere, ekimen kolektiboa eta bolondrez lana, ez? Eta behin baino gehiagotan aipatu da gaurkoan ere, adibide garbi bat, Common Voice izan daiteke horren adibide bat, euskeraz ere, horri bultzada emateko alegin bat eta abar azken urteetan badagoena. Administrazio publikoen partetik ere apustu egiten da ikerketa eta garapenaren alde, ESPRI, Foru Aldundiak badaude finantziazio modu desberdinak eta programak, hori ere garrantzitsua da. Garrantzitsua da ere euskeraz bizi nahi duen komunitate bat egotea, ze lehen ikusi dugun bezala balio kate horretan merkaturik ez badago gainontzeko guztiak soberan gaude. Orduan badago, euskera zorionez euskeraz bizi nahi duen komunitate bat, eta gure ustez software librea da beste aukera bat. Eta guain, saiatuko naiz azken puntu hori gehiago garatzen. Software librea esan genezake hizkuntza gutxituen aliatua dela. Leheno esaten nuenaren aritik, hau da, plataforma teknologiko handiek, Google eta bar, soluzio handiak eta teknologia aurreratuak eskaintzen dizkigute, baina euskara bezalako edo hizkuntza gutxituak beraientzat ez dira garrantzitsua, ez dira beraien negozio parametrotan ez dute ulertzen. Orduan ezinezkoa zaigu teknologia hori gure beharretara egokitzea. Moldaketak ezin ditugu egin, eta hori traba bat da. Aldiz, software librearen bidez, aukera daukagu hizkuntza komunitate desberdinen beharrei erantzuteko, kodearen gainean aldaketak egin ditzakegulako, besteak beste, hobekuntzak, gehikuntzak, era berean egindako ekarpenak komunitateari itzultzeko aukera daukagulako,
eta orokorrean inbertsio txikiagoekin emaitzak lortzeko aukera daukagulako. Horregaitik, testu guzti hau emanda, gure kasuan, autuak edo erabakiak edo gure egunerokoan aplikatzen ditugun balioak dia guretzat euskara bereizgarria dela eta espezializazioa dela. Uste dugu norbaitek euskararen inguruko soluzioak behar baldin baditu besteak beste gure gana jotzeko autua har dezakela. Software librea guretzat ere beste apustu eta erabaki bada, lehen esan dudan bezala, aukera bat bihurtzen delako hizkuntza gutxituentzat. Garrantzitsua da bezeroari ere entzutea, beraz hizkuntzen kudeaketa eta teknologiari buruzko aholkularitza ere kokatzen dugu hor gure zerbitzuetan, eta horretarako garrantzitsua da ere gure kasuan languneren parte izatea, azken finean guk eskaini ezin duguna ere, languneren bidez, beste enpresa bazkideekin lankidetzan ere egin dezakegulako. Eta garrantzitsua baita ere finantziazioaren gaia. Hau da, sarritan bezeroek behar dute eta beharrezkoa da ikerketan inbertitzea, bereien proiektuak garatzeko finantziazioa lortzea, eta horretan ere saiatzen gera laguntzen. Gure merkatu honetan hori ere garrantzitsua delako. Orduan gure kasuan euskara bereizgarria da, izan daiteke, gure kasuan hala da, zergaitik esaten ari gean guztiagaitik, hau da, badagolako segmentu bat euskaraz bizi nahi duena, eta horrek zerbitzu eta behar batzuk dituelako, teknologikoak ere. Beraz, espezializaziorako aukera bat ematen du. Gure kasuan, era berean, teknologia lantzeaz gain komunikazioa ere lantzen dugu, eta oraindik orain gai honetan garrantzitsua da gizartearen ahalduntzea eta mezuaren divulgazioa, euskararen erabilera handitzeko, hizkuntzaren garrantzia eremu sozioekonomikoan ulertzeko, hizkuntzaren kudeaketa garrantzitsua dela lehiakortasun faktore bezala dela ulertzeko, orduan divulgazio horretan aritzea ere gurentzat motivazioa da. Eta azken finean ulertzen dugulako gai honekin gizarteari ekarpena egiten diogula, ez? Euskaraz prentsatutako proiektuak bultzatzea gustatzen zaigu, normalean izaten dira euskarazko edukia IKT bidez, teknologia berrien bidez zabaltzea helburu dutenak, gazteen artean euskararen erabilera bultzatzea helburu duten proiektuak, eta abar. Eta balio kate honen aplikazioaren adibide gisa, komentatu dut software librearen gaia eta hizkuntzarekiko egiten dugun apustua. Bi gai horiek batuz, dakarkit balio kate horren aplikazioaren adibide bat. Azken urteetan, gure kasuan, apustu egin dugu Nextcloud bezalako software libre batengatik, eta saiatzen ari geana da horri hizkuntza teknologian kapa edo gehitzen. Zer da Nextcloud? Nextcloud da, esango genuke, bulego virtual baten funtzionamentua aurrera eramateko software bat. Jarri ditut hor parentesiz artean, Googleen ekibalenteak izan daitezkenak, ez? Dauka fitxategien modulua, drive bat izan daitekena, egutegiak, kalendar bezala ulertu daitekena, galdetegiak forms, e-posta, Gmail, orduan, Googleen plataforma erabili ordez, alternatiba bat software librean oinarrituta, eta noski euskeraz ere badagoena. Odei propioa sortzeko aukera ematen duena, beraz datuen pribatutasuna eta burujabetza bermatzeko modu bat da. Eta, guk duela urte batzu, pixkat hau bultzatzeko erabaki hartu genuen. Hizkuntza teknologiak hemen nola enkajatzen dute? Nextcloud baldin bada bulego virtual bat martxan jartzeko software bat, ulertu behar dugu software hori dela negozio bat edo eguneroko aktibidadean erabiltzeko tresna bat, tresna teknologiko bat. Eta hor, gure eguneroko aktibidadean, gure negozioentzat baldin bada garrantzitsua hizkuntza kudeatzea, beharrezkoa izango da hizkuntza kudeaketa hori bertan ere integratuta izatea. Nextcloudek eskaintzen ditu aukera orokorrak, esango genuke, eta guk saiatzen ari geana da, euskararen enfasi edo begirada hori jartzen, ez? Erakunden hizkuntza beharrak aztertzen, bezeroek egin beharko dute zerbitzu horiek kontratatu, oin ikusiko dugu, ze zerbitzu izan daitezken, eta gure zeregine izango litzateke, nahi dituzten zerbitzu horien gaineko integrazioa edo lantzea.
Horretarako, lortu nahi duguna da pixkat independente izango den zerbitzu bat. Horretarako garatzen ari geana da atari bat modu independentean edo funtzionatuko duena, zerbitzu desberdinak kontratatu ahal izateko edo zerbitzu desberdinak kontratatuta, API kode, ni ez naiz teknikoa, orduan hankazartzea egiten teknikoki barkatuko diazue, baina ideia orokorra emango dizuet. Orduan, atari bat dago, atari horren bidez kontratatuta baldin baditugu zerbitzu desberdinak API kodea edo lortuko genuke, eta adibidez, Nextclouden gainean ere, konfigurazio hori egiterik izango genuke. Ze zerbitzu gabiltza integratzen? Alde batetik, OnlyOffice izango litzateke fitxategin modulu horretan, Word bat izango litzatekena, ez? OnlyOfficeko barneko itzulpenak, gu gaude idazten eta momentuan itzulpenak egiteko aukera, horretarako zerbitzu desberdinak eduki ditzakegu, Elujarren Elia, hizkuntza desberdinetan dagona, Libre Translate baita ere, momentuz daukagu gure instantzia propioarekin lotuta, eta gero DeepL. Fitxategien moduluan gainean baita ere dokumentuen gaineko itzulpenak egiteko aukera. Hor bat jarri dut DeepLek PDF itzulpenak bakarrik DeepLek onartzen dituela. Ideia da, guk baldin badaukagu dokumentu bat maketatuta, zuzenean ematea dokumentuari eta itzulpen osoa egitea. Horretarako Libre Translate eta DeepL izango genituzke. Eta transkribapenak ere, fitxategien moduluan, horretarako Elujarren aditu eduki dezakegu. Eta hemen daude kaptura batzuk, erakusten dutenak batetik fitxategien modularen gainean, zein izango litzateken funtzionamentua, dokumentu bat aukeratu eta horren itzulpena lortzea, eta OnlyOfficeko dokumentuaren barnean, ezkerreko menuan hor daukazute itzultzeko aukera, zuzenean itzulpenak egiteko. Azken finean da, berez hor izan ditzakegun zerbitzua gure eguneroko tresna batean integratzea. Eta iruditzen zitzaigun gure zeregina edo gu aplikazioan gauden neurrian, adibide polita zela, balio kate horren bukaera hori edo ikusteko. Eta norbaitek interesa izango balu demo bat egiteko edo azalpen zehatzagoak emateko, edo teknikoki azalpen sakonagoak emateko, inolako arazori gabe eta gustu handiz egingo genuke. Eskerrik asko. Galderarik, zaten diate? Bai. Tartetxo bat badaukagu. It's not a question, it's more a statement. Ez da galdera bat, adierazpen bat da gehiago. Gaur ez da egun on bat, hemen ikasteko gaude, nazioarteko publiko bat gara, eta esaten badiguzu, ez diguzula dena azalduko, zure azalpen honek, euskaraz dagoen azalpen honek ez digu laguntzen. Ze itzulpenak, interpretazioak ez du zuk hor jasotakoa islatzen, eta gai asko garrantzitsuak izango lirateke nire lanean, baina hemen nago, eserita, elebakarreko aurkezpen bat ikusten, eta hortaz, nolabait, nik ikusten dut ikasteko aukera badagoela, baina ez naiz ari ezer ikasten. Beraz, ez zait oso positiboa iruditzen eta sentipen hau partekatu nahi nuen. Nik ikasi nahi dut. Eta ondo legoke azpitituluak izatea ingelesez edo aurkezpen elebidunak izatea. Ezin ditugu ulertu, eskerrik asko. Bueno, ez dakit nik esan dezakena da, sentitze detela ez delako zuretzat erosoa. Nik bentsat aurkezpena egiterakoan pentsatu duena da, hori, badazegoela interpretazioa, aurkezpenak ere lehenagotik
bidalia genitun eta bueno, pues, hurrengorako kontuan hartzeko. Ederki, ekarpenak jasoak, beste iritzirik, galderarik. Azken txanpa honetan, gonbidatuai eskerrak, lasai ez dago presarik, agurtuko zaituztegu eta eskerrak emango dizkiogu, gaur azalpenak eman dituzu zeuok, etzarete bakarrak izan, ikerketatik aplikaziora balio kate oso bat gure komunitateetako hezkuntzak eta ekonomiak indartzeko. Hori izan da, azken hizketagaia, baina gehiago ere izan ditugu egunean zehar, eta zer esan, gaurko lan eguna eta gero, bihar ere jarraipena izango duela guztionek, eta haratago joango gara, zer ikasteko asko izango dugu, pizgarri fiskalegi buruz hitz egingo dugu, euskal musika industriaz ere bai, eta beste hainbat kontu ere izango ditugu, tartean Olat Salvador musikaria bertan ere izango da. Mila esker, eitb.eusen bidez, hor bestaldean zaudeten guztioi, bihar ere, hemen nahi zaituztegu, eta nola ez, kongresu honetan, hizkuntzaren balioa aztertzen gabiltzan honetan, ekonomian dugun balio hau aztertzen gabiltzan honetan, gaur, hemen, Donostiako kursalean batu zareten guztioi, txalo bat zuentzako, eta esan dakoa, mila esker, bihar bueltan gara, eta bertan nahi zaituztegu.